Kolonbiako kostaldeko negua herriskako gizon batek zerura igotzea lortu zuen. Itzuleran kontatu zuen. Hangoitik giza bizitza ikusten da. Su txikiz osatutako itsasoa garela esan zuen. Horixe da mundua argitu zuen. Jende piloa zu txikiz betetako itsaso bat. Pertsona bakoitzak berezko argiz egiten du diztira besteen artean. Ez daude bi zu berdin, su handiak daude eta su txikiak, eta kolore guztietako suak. Bada zu lasaia duen jendea, haizeaz ohartu ere egiten ez dena, eta su eroa duen jendea ere badago, airea txinpartez betetzen duena. Su batzuk, su motelak, ez dute argirik ematen, ez da erretzen ere, baina beste batzuk horren biziki erretzen dute bizitza, ezin zaiela begiratu, begia kliskatu gabe, eta hurbiltzen zaiena